Nire ustez olako ekitaldiak egitea azkenien nire ustez da oso garrantzitsua. Hartzeko kontzientzia de azkenien garela gaztie, baina eukibeguz gauzak argi. Ekitaldi polita izan da, informazio asko jaso du trafikoari buruz eta gauza asko ikasi dut. Gehien niri marka egin duztena izan da kontauzkunien trenana, egondala pertsona bat trenian bietan hor harrapatu indabela trenak eta pizkat horrek gelditu jate buruen horrekitzak eta pizkat hori. Hurrengo gunean konturatu nintzen nire kuadriako bat zala eta hor egoera hori gero eta esan digun egunean bertan baino desatseginago bihurtu zen. Beste galdera bat botako dizuet APP-aren bitartez erantzuteko. Kolektibo zaurgarritzat hartutako zenbat pertsona hil ziren Euskadin 2023 urtean. Emoten dio azkenien ekitaldiari apur bat de alegria, azkenien die gauza oso tristeak eta hori animatzen da apur bat. Ikus dezagun grafikoaren bitartez zer erantzun duzuen. Gehientsuenok, 21 erantzun duzue, zoritxarrez esaten genuen bezala kopuru oso altua. Eta 21 hildakoien artean, 2 txirrindulariak izan ziren, 8 oinezkoak.